Rekien ez domine, Virgo veneran da, etorri behar duzue, jangoikoak esan da. Datorren, maiatzaren 10erako. Jaialditzela. Zuentzat prestatu dugu. Astebari. Dimako dantzatalderen eskutik. Lehenagoko erromeria zaharra. Ta zer da hori ba? Da gura mamak eta ititek ite zeudien erromerien. Antzeko bat eitea da gure helburue. Horretarako elegante. Etorri biloan txite. Egun berezia izingo data. Erromeria bargondiko koloma. Bostetak izazpiretara izingo da. Eta bertara joteko dimetik? Autobusek egongo dira. Bai egoteko. Bai bajatako. Ez duzie, egun itzela izango data. Etorri behar duzue, jangoikoak esan da.